Seion, zer datorra ez hautza? Ba, hemen txikastaro bat ematea. Bertsolaritza, ba, bertso eskoletatik eskatu zidaten ikastaro bat. Doinuak, bertso doinuak eta kantakera iguruz. Bueno, hortan eba bil, bertsoak kantagera, dokumentalak, ize aiz? Batez ere hori nau, ez da. Batez ere, bueno, beti nabil hortan. Eta gero tarteka, ba, iten dizkiat, ba, gazta zati bat, edo, paisago eto, olako gauzak. Artista eta ez, ez? Bai, artista eskalduna. Guaz emakan xeriko gaituk eta elkarrizketa txoatik noi hau. I'll try to stay sober.